Egunero, milioika erabaki hartzen ditugu, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte. Batzuk inkontzienteki, beste batzuk nahita. Beno, nire kasuan ez dira inoiz nahita izaten. Txikitatik esan didate zer dagoen ondo eta zer txarto. Zer den polita eta zer itzuzia. Zer esan eta zer ez esan. Hau da, zer nolako bizitza eduki behar dudan. Beti esan didate egin ezin nituen gauzak. Ez edan, ez erre, ez egin lolakeririk, baina inoiz ez egin ahal nituen guztiak. Ez idaten esan ze polita den zerua, ze polita den itsasoaren urdin infinitua, ze polita den zure burua ezagutzea, ze polita den erratzea, ze polita den bizitzako bide kurbatua eta ez zuzena. Hartzen ditugun erabakiak leku batera edo bestera eramaten digute, baina ezin dugu ahaztu gure esku daudela, guztiak.